iga, iga, laga boga zega, zai zoi bele, armatiro pu. Zai zoi Giroa, bero, hau ikusita ja olio ipurdia. Jarri zegu hemen denoi platoan. 100 saiotik gora, kolpez kolpe, 100 saiotik gora. Eta luzerako daukagu, Horreinekan hemen iraungo dugu eta urrongo kurtsuan, zuek horrela nahi baduzue. Eta ez baduzue nahi, ere. Mehatxo batzan, bai. Baina esandakoa, bero dator gaurko saioa. Eta bakizu ezer, bizipoza. Hau da gurea. Az gaitezen. Waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Tiraneskak, denboralia bukatzeko kamikazea katalaren momenturik onenak garri dizkizuet, baina has gaitezen lehiaketatxo batekin. Piskat berotzeko, bai ez? Prest? Lehenengoa, kamikazetatik zein edo zeintzu dia Hernaniarrak? Ni badakit, Edoi Etxarte. A ber, miren, Edoi Etxarte nafarra dela. Hori naroa jakin marko luke, bera da hemen Hernaniarra. Zinen horeretarra? A ber, ni unibertsale naiz, horeretarra, kolpez-kolpetarra, askabidetarra, baina berez, ni Hernanin jaio nintzen eta Hernaniarra naiz. Eta nola ez dut jakingo zeintzu diran? Dira, Ainara Espia eta Uxue berezi hartua. Primeran! Venga, beste bat. Zenbat aktore gonbidatu ditut denboraldi honetan? 12! Nola izango dira 12 tesa, 9 gonbidatu izan baditut? Ez du baino, ez duzut tesa gonbidatu berala? Abai? Jodereki, hori sorpresa zala. Barkatu. Ni badakit, bi aktore. Ez... Joder. Venga, tira. Ea bideoekin memoria berreskuratzen dezuen. Muralekin pasatzen da, zu hor zaudela kalean museo bihurtzen duzu eta jendea pasatzen denean elkarrizketa politiak ematen dira eta gero ere irudiak ikusten ditu eta hori niretzat kaleak hartzeko beste modu eder bat eta asko gustatzen zait. Eta bueno, zu Hernanikoa zea eta ni eskerrak eman behar dizkiot Hernaniko herriei ze ez da bat urtekin hasi nintzen, baina paleta pila bat pintatzen utzi diate. Estilosetako egin nuen azpian zego nere mural bat eta horren azpian nere mural. Osea, 3 kapatan dauden nere 3 mural. Osea, nik estalik nuen nere murala bi aldiz. Emakumeok bide bat egiten ari gara, beraz oraindik 20 urte barru espero dut gure helburuak lortuta izatea, baina litekeena da hor egotea gu oraindik. Ze, gauzek beti ez dute berez aurrera egiten, osa borrokatu egin behar dira. Eta gero espero dut bertsolaritza anitzagoa esan nahi dut, gaur egun euskal gizartean dagoen anistasun hori erreflejatuko da bertsolaritzan. Eta, pentsatzen dut beste gorput batzuk eta beste izateko modu batzuk bertsotan ikustera ohitut egongo garela 20 urte barru, edo ohitzen egongo garela 20 urte barru. Behin esan ustenak beste aktore lankide batek eta ustot hortan arrazia aukela, etzoian, humoriakin zer ikusi auken, baina etzan baiaztapen hori. Zan gehiago esaten ustena, bizitza errealian humorerik ez daukan aktore batek sekule ezingo dago humorerik egin. Osa, sekule ez da izango, eta hori nik uste bai da gisa. Osa, bizitza errealian humorerik ez daukonak, edo graziek ez daukonak, osa, jarri alditzazu gure dana, baina arek ez da humorerik egingo. Sexualidadetik humorea oso kaka edo oso rantzio izan da beti, eta orduan beste humore bat bilatzea sexualidadea egiteko eta sexuan inguruan natural eta sano hitz egiteko, humoreak hilantzea guzti erkeri
iritsi zait, eta bueno, feminismoko gai batzuk ere oso modu kritikoan da, oso zurunean da serio hitz egin beharrean, pues beste perspektiba batetik ikustea eta lantea ere, pues interesgarri eta beharrezkoa iritsi zait. Eta bueno, botereai ere beti zorratzen diola zapaltzako ondo pasaten ikustea, eta ardunak. Kultura munduan eta dantzan eta ikusita egoera zein dan, jendea lanean dabil. Iruditzen zait ez dela eztare momentu txarra sortzeko eta gizartea mugitua dagolas, bai sozialki, pertsonalki eta izan daitekela momentua gauza askori buruz hitz egiteko eta, bueno, bai haserretik edo ez dakit, suminduta, nekatuta, oso pozik ez. Sortzen? Alde positiboa bilatu beharko diogu honi ere. Nire belaunaldiko musikari gizonek, eltzen danean joan jasneiz kontatzen eta 25 urteko karrera profesionala daukat. Orain heldu beharko zen konsagratua izateko momentu hori, ez da? Nire belaunaldiko musikari gizonek, 25 urteko karrera baten ostean, orain hasi dira beraiek egiten duten proposamenak serio batzen, zein nila ez naiz neskagazte bat. Ez dut neskagazte bat izan nahi, senyora bat naiz. Era musikaria naiz. Orduan, ja orain hitz egingo dugu serio? Eske orain etxean gelditu behar naiz. Eta eske nik orain etxean gelditu nahi, porque eske orain dago dena super interesante. Nik euskal kulturaren osasuna herritik oso bizirik ikusten dut. Uste dut bagarela herri bat oso pues antolatuko dugu la movida, ez? Eta hori guaia da. Gero, iruditzen zait sistemak ez duela oso ondo funtzionatzen. Politikariak edo takitzen dagokion guk ere eskatu dezakegu, baina ostra, jo que se bildu zait gurekin, nola den gure bizitza, eta uste dut oraindik gizartean ez jakina dela hori eta ez dutela ondo antolatzen, eta of course ez dute ondo antolatzen, pues intentzionala da, porque tontoak ez dira, les vendrá bien. Lo que sea, punto, ya está dirua. Naiz Iruñerrian historialari asko daude garren mendea aztertu dutenak, eta bueno, hoietako bat ari zait pasatzen Iruñeko 20 eta 30ko hamarkadako argazki alucinante batzuk beste merkezkalekoak. Ni bapaten ikustea gure kale txikia, dela Partezarreko Iruñeko kale txiki bat, nola ezkerreko eta iraultzailea ziren erakunde oso diferentek egiten zituzten topaketak. Iruña bat zeharo ez ezaguna, ez? Ze Iruña existitzen zen 36aren aurretik. Ze gure psikologian beti Iruña izan da toki provinziano, gris, fatxa bat, ez? Eta honen ikustea zela toki bat kulturaren alde egiten zuena, euskaltzalea, elkartzen zela kirolaren inguruan, oso ikuspegi askatzaietik. Emakumeen kontuak egiten dituzue. Emakumeen kontuak dira zuenak, ez? Eta esaten duzu, egia da, markatu, emakumea naiz. Hola, se me ocurre, emakumea naiz. Baina orokorrean umorearen kontzeptua daukagun hau da, neutroaren hori da, oraindikan gizarte batean erdigunean dagoen figura hori dela, eta kasu honetan guztela gizona, heteroa, fish, txuria, baita ere, dagoela patroizeaz bat. Ikusi da historikoki umoreak enkiduen erabilpen kasi zapaltzailea baita ere, eta horrek ere kondizionatu ditula kulturak eta pentsamenduak. I'm the sauce and spaghetti, put it on you kinda. Nik lau aktore zenbatu ditut, baina presnago bosgarrena izateko. Gonbidatuko nauzu, Ibai? Noski, nola ez. Tira, beste galdera bat. Nire gonbidatutatik nor agertu da emakume ardatz atalean? Nik tesa esango nuke, baina noantxe gonbidatu duzunez, pues ez dakit. Hombre, normala da tesan pensatzea, Amaika telebistako programa guztitan da, emakume hau? Aizu! Ez, erantzun hori nik badakitzen den Ines Osinaga. Nik neuk elkarrezkatatu nuen gainera. Egia, ez da tesa azaltzen den bakarra programa guztitan Amaikan. Ines ere! Niri aspertzen ari naiz, Noiz dator galdera kamikazen atala. Nik uskuxoa gustatzen zait niri. Bai, hobe galdera kamikazen errepasoa sartzen baduk, ze bestela. I'm the sauce and spaghetti, put it on you. Zertan zara, superona. Marrazte. Bien entzun dezun kanta eta zer iradokitzen dizu. Despertadorian dakat Ruperren enebegiek. Enebegiek ez duten mako isuritzeko gogorik. Gogoan dezu zuta biok elkarrekin bizitako momenturen bat? Bai, nire murala oraindik ingabia zeon tilosetakoa eta sagardotegi garaian ni ondu ginean goizeko 4, ez dakit. Goizeko ordu txikitan. Bueno, bai, baina hori pasazan edo etzan pasa. Etzan pasa. Dakigu.
Zure krasen bat, aitortuko zenidake? Badakizu zer dan krasa, honintza? Bai, badakit zer den krasa. Ai, eskerrak. Gaztetako maitasun platonikoak. Bai. Bi aipatuko dizkizut. Bi, Josu. Bi daude, bi kras izan ditute asko iraun didatenak bizitzan. Jose Angel Iribar eta Gari. Ez zure lan esparruan edo esparruetan ligatzea posible da? Posible da, batzuk egiten dute. Txaskarri horik? Kontatzeko modukorik ez. Zertan zara superona? Nire ustez, ia ez zertan. Baina nire ingurukoek esaten dutenez, beti behar duenari, behar duena esaten badakit. Hori, oso gaitasun beharrezkoa eta potentea gainera. Eta zertan zara traketxa, o baldarra? Sukaldean. Mendia, hondartza, ala sofa. Sofa. Onkera, ematen badira zu, sofa. Eta mendia bizitzeko. Bai, bueno, nahiko mendian bizi naiz. Claro. A ber, musika ez badago mendian, non dago ba? Hori da. Sartu nahiko nuke Andoni Ortuzarren buruan. Nik jakin nahi dut, zer keraman lezatuna bat, Eusko Alderdi jeltzaneko izatea. Eta sartuko nintzateke gustora Andoni Ortuzarren buruan. Eta ikustuko nuke, berak Euskal Herria nola ikusten duen, eta egiten duten politika hori nun datorren. Nahiko nuke jakin. Hautaketa ona, eta oso ados. Bai, nik igual berdinat aukeratuko nuke. Zein da gehien gustoko duzun ehundura? Wow, igual tipikoa da, baina eske seda, sasteta. Bai, Bai. Zeda, badaukazu jantzirik edo? Ez daukazu. Esto zeda, estoy ikutunik, baina apura bai eta... Vale, pikardia zen bate oparitu beharko dizut. Balduzu ez izenik? Bueno, jendeak deitzen duz kepi, kepon, kepakin variable asko deitzen duz. Kepaketonez, ez? Betikoa. Baita. ¿Qué pasa con él? Ay, oso simple da, gentia. Qué pereza. Zer esango zenioke 5 urteko kepari, eta zer esango zenioke etorkizuneko kepari? 5 urteko kepa izan guntzan, egin gurosuna bizitzan, ingozu eta egin gurosuna, eta zoriontsu izen, eta izango zara. Eta etorkizunekoa izango nuntzan... Hostia, zemuz joan da. Zertan zara, superona. Intensa bat izaten. A ber, galatu pizkat, nola intensa bat, zentzutan. Naiz oso aldakorra animikoki, eta dena sentzaten plan oso poziko, oso triste, oso goran, oso beran, dena plan oso fuerte. Eta zertan zara traketxa, o baldarra? Ibiltzen. Baina ibiltzen literal, osea, oinez, naiz oso txarra. Bai, naiz oso traketxa eta asko lortu naiz, orduz. Bueno. Sekreturen bat aitortzerik bai? Sálvame ikustet. Onartzen behar da. Bai, nik bai ikusten dut. Mendia, hondartza, ala sofa. Sofá, peli y manta. Beti. Bai. Zure amets egingarriren bat? Ez da egingarria, baina nahiko nuke sirena bat izan. Me encanta. Precioso. Bai. Ika txikia gatzen zaizu, ez? Bai, ez. Burodia dakat, baina berez, hola, ez dut hola dela. Oso guapa. Guapo. Ta listo, hasiko gehan. Venga. Postu da. Ai, ama. Tu barkatu, nizan nahi, zerbait iman dio zenturatu da. Zure zen un jarri filtro bat. Posible. Bai, ez ikutu gehiago. Vale. Ez ikutu, ez geha ez da hasi ere egin, eneko. A ber, horrengo galdera da mito bati buruzkoa. Eta mitoa da, Euskaldunok ez dakigula aldakak mugitzen. Hori, egia alda zure ustez? Bueno, zu mugitza dituzu, Ni bai. Nik ere, dozta. Nere ingurua mintzat jendeak ipurdia oso mugitzen du. Nire bai. Gustatuko litzaidak lasaiago bizitzen emozioak, sentimenduak eta gauza guzti hauek hobeto kudeatzen. Bueno, oie, pues... Ogitorri klubera. Pues bueno, bai, atzartzen egea eta konturatzen gara eta konstiente gera gure emozio eta sentimendu eta jende asko ez da. Hala ere, sartzen ez, Eldutzen. Bueno, bai, maduratzen. Maduratzen, hori da, como los plátanos. Selektiboa gea, adina da, baina selektiboa gea. Hori da. Zuretzako eredua edo erreferentea izan den pertsona edo kolektiboa? Jo, eske leheni galderak biabilizia. Ez esan hau. Osea, ari zinean, utxune bat uzten, en plan, pentsako, bueno, moztuko dela zai. I'm the sauce and spaghetti, put it on you. Oh, joan eginda, que txungo. I'm the sauce and spaghetti, put it on you. Zein da gehien gustuko duzun ehundura? Terciopeloa. Zein da gehien gustuko duzun zaporea? Entre gazta eta ardoa.
Biak balio du, Con vino y quesos hace el camino, uvas y quesos saben a beso, eta horrego de Zein da zure Euskal Herriko abeslaririk gogokoena? Vale, Sorkun da topean dagoen bat. Ni jaio nintzen Arrasaten, eta ni nera bezala pasatu nuen ez zuten. Rip, La Polla eta Manolo Cabezabolo. Eta nire zitzaidan gustatzen ez bat, ez bestea. Osa esaten dago, baina, klaro, baina... Mondroa. Esan eukan edoria edo Tapia Teleturia. Eta, de repente, gogoratzen naiz, durupa! Balduzu ez izenik? Ez, nire gira da ez, osi deitzen didate, miren damurizak deitzen dit osi gaga. Zona da. Bai, ona da. Super dailofit, osea, bai. Orgulloz jasotzen nota, eta osi esaten dira, bestela ez. Inez Gose, hori da, nire izena, klaro. Inez Gose, klaro. Zein da gehien gustoko duzun usaina? Pues gustatzen zait patata tortilla usaina. Zein da gehien gustoko duzun ehundura edo testura? Ai, zein da? Durne, zein da? Gustatzen zait kristala, no me preguntes por qué. Zein da gehien gustoko duzun zaporea? Zaporea. Pues gustatzen zait gerezi zaporea. Eta edo zer dena gerezizkoa, nahiz eta izan gezurretazkoa, tipiko. Kakao gerezizkoa, edo gominola de gerezi, edo ambientador gerezia, infusión gerezia. Ese osinagak galdera bat utzi zizun, eta galdera izan zen, zerk violentatzen zaitu eta nor zapaltzen duzuzuk? Que intensa, mesedezinez. Zerk violentatzen nau? Gizonik. Hay que decirlo. Bai. Osa, atzo bertan, gertatutzen te lo juro. Egoan nintzen, 200 metro, etxe batetik bestera, lo egitera, eta ya me gritaron. Guapa, que duermas bien, quieres dormir conmigo, no sé qué. O sea, ya está. Basta. Horre violentatzen nau. Gehien gustoko zuen soinua edo hotxa. Gutxien garbigailuarena. Pitio moko bat? Bale. Bai, zure krasen bat aitortuko zenidake? Aki zerren krasa, ez? Bai. Telefono. Esan dut, igual itxengo dugu, kontutxo. Balduzu ez izenik? Jende asko esaten du gaizki nire izena. Osea, ni naiz Odei, Eloi, behin incluso Miguel. Bai. Sekretunen bat aitortzerik bai? Igual ez dut inoiz esan, 3 hilabetetako dieta bat egin dut. Ez dakit azpiegituratik posiblean, eta ez dakit gertu daukazun bibolina. Oparituko zenidake momentutxu bat bibolinakin. Ez ezkoa ere, kasu izatea, Bai. Uste dut munduarentzat hobe dela ez. Beste zuzeneko baterako nik presta ezaket, baina egia horrek ematen dela pudore handia oraindik. Zure Euskal aktorerik gogokoena o gogokoenetariko bat? Bueno, esango dut Edurne Azkarate nire laguna delako. Bai. Ez, baina egia asko gustatzen zaidala. Krasen bat aitortuko zenidake? Inés Osinaga. Inés Gose, claro. Sin duda, sin duda. Zertan zara traketxa? Ligatzen, desastre bat. Zinta Galdero! Sí, ya me las veo, o sea, bat izin naz, hijo. Vale, bota. Ez dakit nostaren, baino Ernai edo GKS. Joder! 23 urte ditut, nik ja superatu dut hori. Busti Ernai, San Berde. Nira este punto batean, ja. Bueno, orduan igual, sortu barko nuke beste kolektibo badala, senyoren kolektibo feminista. SKF bat. Bai, SKF. Pues, geratzen gara, eta sortzen dugu. Ni bilurani joan bakoitzan itzen. I'm the sauce and spaghetti pudding.
ze uste zenuten, denboraldia ikilgabe bukatuko genuela, baina tarte gutxi daukagunez, tartearen zati hondiena airetik botako dugu, eta guazen azkar batean izan ere, irrintziak bilatzen saiatu gara San Juan bezpera honetako analisi politiko bat egiteko, eta ara zer aurkitu dugun, ETV-ko aurkezle esanguratsuak ere, ez izkiazue papera jaurti favorez, aizue, bazen egiten Vanessa Sánchez, Teleberriko aurkezleak ere, hemen gerra bat hasiko dugula, bazen egiten irrintzia neuronalki aztertu ziotela? Hau, azterketa edo analisi politiko baterako benetako arrankea da. Geri alaxe geratu naiz. Itzi gabe, irrintzia barnean jaurtitzen neuronalki, aizue, edo nola ere, badakizue emakumeok indarra erakusteko, alduntzeko ariketa bezala ere baliatu dezakegula irrintzi ariketa hau, lagin batzu dauzkagu. Laginak irrintzia Euskal Herrian, Euskal Komunitatean mundu zabalean Euskaldunok patrozinatutakoa delako, patentatutakoa. Laga bogazera, zai zoi bele, armatiropu. Izan ere San Juan bezpera honetan ikamikarik ez da falta izan, baina ahaztu inote zaigu solstizioa dela hemen muinean dagoena, eta solstizio honetan katolizismoak bere garaien ezarritako kontu batzu nolabait alde batera utzi, eta euskaldunok eta gure suaren bueltako guztiok ez urtaro aldaketari ateak zabaldu eta aro berriari ongi etorria emateko eta energiaz berriztatzeko garaiak direla, ez ahaztu eta lagin batzuk, mesedez, nola egingo ote dute irrintzi bermion esate baterako? Eta lasarten? Ez, ondoan zegoen etzebilen pastoraleko zera hori egiten, hori lasarten, baina ez zuen langin pila bat dauzkagu, beste pare bat ekarren edizkizuegu, ze adirazi nahi dugu honekin, geure mapa zabal honetan irrintzien bidez halako komunitate bat josteko gaitasuna badaukagula eta komunitate batu bat ere bagarela zentzu horretan, beste lagin bat mesedez, oraingo honetan berez ere lekitu aldera. Hori sasoia, ezta? Eta urnietan nola egiten ote dute irrintzi, gizu hemen laginak esan dizugu, asko direla, baina baten batzuk ekarren edizkizugu, benetan diogu, halako energia berriztaketa bat lortzen baitu honek. Bueno, ederki, eta gaurko terapia honen bukaera aldera helduz, badaukagu eta beste kontutxo bat aipatzeko,
Aizue, eta aurrak animatzen ote zaizkigu etorkizunik baote du alduntze ariketa honek, eta eskerrak eman nahi dizkiogu Ego Uribeko tokiko edabideari, izan ere, bertako aurren esperientziaren bilduma ikusentzunezkoa lapurtzeko aukera izan dugu. Ikusi duzu, ze jatorrak Basauri aldeko belaunaldi berri hauek, eta esango zenuten zenbat irrintzi, zelako txapa dakarkigun gaur ekil doktoreak. Ekil doktorea San Juan soari begira dagoelako, eta izue, irrintziarek eta hau, auspotu, sustatu, eta emakumeon komunitate honetan ere, indarrak biltzeko, udara honi begira indarrak ere beharko ditugulako antza. Aizue, akelarrerako tarteare hartu beharko dugu, ezta? Aizue, emakume musikariek ere, akelarre kutsua daukaten doinu asko zeren modernoak ekarri dizkigute, ahaztu gabe, Mikel Haundia, Bagabiga, ikindikilikik, baina tremenda jauriak ere, ekarri izan dugu, Labasurekin batera, Ane Guriarekin batera, akelarre doinu asko. Gehiago entzun nahi dugu, zer gehiago, Labasuk zer da akar? Ez ba, heldu da gure akelarria. Udako sasoi honi hasiera emango diogu, eta kolpez kolpetik ere, eta doinu martxoso hauek ekarri dizkizuegu udara honetan ez dezagun ahaztu, emakumeok geure parte hartzeak, geure espazioak, geure erabakiak, bai, aintzat hartuak izan daitezen, beti esaten dugun bezalaxe, kuantitatiboki bai, baina bereziki, kualitatiboki